Queso Lex. Queso Lex, un guío te dijo será. Te da Josera. Mila esker, beno, hemen txegagoz, 2200 metrotara, Jose Korrialdean, Karakoruneko bihotzean, Baltistanen, eta metik bezarkada bero bat, Asko Fundazioko lagun guztientzako. Hemen ikusten dugu enalez, ba, bueno, euskerea, da kirola batuten du, ez? Mila esker, eta laster arte.